Kaixo egunon, etorri zarete bai. Ni Iker naiz, Izarkometik nator. Izarkomen agorek esan bezala, telekomunikazio operadore kooperatibo bada. Guk azken finean gure helburua edo gure funtsa da beste telekomunikazio zerbitzuak, hau da interneta eta telefonia eskintzea, beste gainontzeko beste operadorek egiten moduan, baina hor bukatzen da beste operadorekin daukagun antzekotasun guztia, ezta. Beste operadoren helburua azken finean behar hauekin negozio egitea den bezala, hori horrela da, azken finean arlo estrategiko bada eta egite dutena beste enpresaseko bezala, behar batekin negozio bat sortu, gurea kontrako izan zen, ezta. Guk konsideratzen dugu interneterako sarbidea, gizarte eskubide bat izan barko litzatekeela, ez da gure gauza bakarrik, Nazio Batuen Erakundeak ere duela jama piko urte ere, ja birritan, hala esan zuen, ez da, nolabait biztanle guztiek ekibarko luketela interneterako sarbide duin bat izateko eskubide aukera, ez da. Hori urten aurrera joan ala, garrantzi gehiago hartzen du, gero eta zerbitzu edo oinarrizko zerbitzu gehiago eskaintzen dire balibide honen bitartez. Eta gaur egun osasungintza, hezkuntza, lan inguruan lotura handiago doka, eta nolabait oinarrizko eskubide horiek egikaritzeko beharrezko herramienta bada, ezta. Orduan, esan dago ez, Nazio Batuen Erakundeak esan zian, gobernuei erraztu inbertzutela nolabait biztanleek horretarako eskubide edukitzea. Zer gertatzen da, bizi geran gizarte kapitalista honetan, azken finean ez dago ez, dena negozio egiten da, eta orduan, gero bati datosten legeak berak ere, nolabait behartzen dute zerbitzu hau enpresen bitartez ematera. Guretzako nolabait ideala izango litzateke hau zerbitzu publiko bat izatea, ezta, kartera dien bezala, bidea dien bezala, ura zerbitzu den bezala, edo olako zerbitzua den, bestantzako zerbitzua dien bezala, ezta. Baina egia da, Europatik datosten nolabait konkurrentzia edo kompetentzia babesteko legeek ez dute usten erakunde publikoei baliabide hau beraien bitartez ematen, ezta. Ordan gure planteamendu ez izan zen, oso ondo, guk pentsatzen dugu hau eskubide bada, gure helburua izango litzateke Euskal Herrian zerbitzu hau egikaritzea, baina ezin denez hau erakunde publikoetatik egin, behartzen gaituzten ez enpresa bat sortzera horretarako, ez enpresa bat sortzera, horretara behartzen gaituzte, goazen egitera, baina guk enpresa kontzeptari bultza bat emango dugu, ezta. Azken finean, ingo duguna da, irabazi asmorik gabeko enpresa bat, gure asmoa ez delako, helburua ez delako etekinak ateratzea, bai, enpresa bai izan behar da edo, ekimena bai izan behar da, errentagarri ekonomikoki, bestela honek ez du ibilbide luzerik, baina hori ez da lehenengo helburua, eta bigarrena zen, zerbait kolektiboa egin egin duela. Ezin da erakunde publikoetatik egin, orduan guk maila jaitsiko gara, eta nahi duguna da gizarte bertatik egin, ezta. Orduan gure planteamendu esan zen, guazen, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat sortzera. Orduan, horrek aukera ematen digu, internet eta telefoniazko zerbitzu hauek nolabait beste helburu horrekin ematera. Guk beti esan dugu, eskubide baten heinean, beste zenbait operadorek zein lekutan zerbitzu ematen ez duten heinean, rentagarri egiten zaien bezala, rentagarri egiten zaielako gure helburua beti da, edozein puntutan eskaintzea konexio hori, ez. Guri berdintza dugu, Bilbo erdian bizi den gizon bat, edo Txentoki Magalean bizi den baserritar bat. Berak eskubidea denean, aukera mamartzaio, berari ere interneterako, telefoniako zerbitzu hori eskaintzeko, ez da. Eta guk planteamendua horrela sortu zen. Oan dela 6 urte sortu ginen, 6 urte eskaz, egin zelako nahiko gaztetxoa gara oraindik, uste iruditatik gaztena nahi zelani, zerbitzu egokionez, edo proiektu egokionez. Ordu ezkeroztik 4.300 bazkide gara ja, nagorelen bezeroak mugan bialdetan bezero ditugu esan du, guk bezeroak ez ditugu bazkide ditugu, egia da, gure zerbitzua jaso ahal bazkidetu egin behar da, kooperatiboko bazkide egin behar da. Hori zerratik, nahi dugulako proiektu kolektibo bat izatea, eta orduan bertan zerbitzua jasotzen duak ere, labait proiektuko kide izatea, parte izatea, ez da orduan horregatik lehenengo egin beharra da, kooperatibako kide egitea oso erresa da, ekarpena oso txikia da, berto €100, gaina zatikatzeko ere ematen dugu, hori zain horrentzat muga izan ez dadin.
Eta hori da esan duan, momentu honetan 4.300 bazkide erabiltzaile dire, 15 langile gera, eta 3 bulego ditugu, lehenengoa nagusia Irunen sortu zen, Bidasoaldean sortutako kooperatibia proiektu bat dalako. Bigarrena duela 2 urte Bilbon sortu gendun, Bilbo azken finean Euskal Herriko metropolia da, eta egitzen zaigun bertan ere, nolabait ekibar genduela presentzia bat. Eta duela hilabete bat, hiriburuan Iruñan zabaldu dugu, Goiener beste kooperatiba irabazi asmorik gabeko kooperatibarekin batera, Goienerrek argindarra eskaintzen du, gure filosofia berarekin, guk telekomunikazioak eskaintzen dugun gisa, beraiek argindarra, energia berriztagarria eskaintzen dute, ezta. Orduan beraiekin hitzarmen estrategiko bat egin dugu, eta beraiekin batera Iruñan sortu dugu 3. bulegoa. Guk egia da mugan bi aldetan dauzkagula erabiltzaileak edo bazkideak, baina egia da nahiko desorekatuta dagoela. Ez, 4.300 hoia daikan, kasi 4.200 hegoaldean daude, eta Irunera ez di iritsiko iparralden daudenak. Horrek esplikazio badoka, ez da azken finean esan duena. Gaur egun estatuentzat telekomunikazio arloa edo sektorea oso estrategikoa da, asko arduratzen die babesteaz, ez dute nahi izaten beste herrietako nolabait enpresak hor muturra sartzea, gehien bat kompetentzia hori babestearen kompetentzia bultzatu nahi izaten dute, baina beste eran ere kompetentzia bai, baina gurea mantenduta, ezta. Orduan, ez da errisa, Hegoaldeko enpresa batentzat, edo hegoaldeko gupeslako kooperatiba irabazi asmorik gabeko kooperatiba batentzat, iparraldean zerbitzu ematea. Horretarako, zenbait baldintza bete behar iparraldean, delegazio bat ireko beharko litzateke edo enpresa transnazionala sortu beharko genuke, eta gu egia da horretan gabiltzala. Guk bidea zein den badakigu, ikastolen elkarteak egin duen bide bat egiten gabiltza, beraiek ikastolen elkarteak Europar kooperatiba bat sortu zuen, gaina Europako lehenengo kooperatibo europeo esan zen, eta beraiekin batera gabiltza bide hori lantzen. Ez da nahi duguna da, iparraldean beste nolabait ara zabaltzeko, beste kooperatiba sortu, biek elkartu, eta kooperatiba europeo bat hori egitea, ez da, sortzea, horrela ere, iparraldean guk ere zerbitzu eman izateko. Gaur egun iparraldean dauden bazkide hoiei zerbitzu ematen diegu, baina guk momentu honetan iparraldean eman dezakegun zerbitzu bakarra da telefonia finkoarena. Gu telefonia finko zenbaki, geografiko zenbaki frantsesarekin eman dezakegu, baina soilik finkoa. Telefonia mugikorra, Estatu Espainiarreko mugikorre, numerazioarekin emaparra daukagunez, momentuan ezin dugu iparraldeko numerazio erabili, eta gero zuntz bidezko interneta jartzeko ere gauza bere, ezta? Bertan instalazio bat egin behar izateko, konexio bat jarri behar izateko guk iparraldean momentuz ezin dugu. Europako kooperatiba hori sortu arte ezin dugu. Orduan, dauzkagun bazkide horiek batzuk badie muga inguruan bizi direnak eta orduan arazorik ez dute, ez da bakarrik mugan inguruan bizi direnak, egia da badiela barrungoak ere bai. Baina ez da jajolik hegoaldeko Estatu Espainiarreko zenbaki bat erabiltzea mugikorrentzako, eta horrela daukate. Gero badago zenbait bazkide ere bai, zenbaki telefonia finkoarentzat bakarrik telefono finkoa hartzen dutenak. Eta orduan, muga horrengatik, guk momentuan iparraldean oso presentzia gutxi daukago. Espero dugu, esan duena, 4. bulegori espero dugu urrengoa Baionan izatea. Gu behintzat helburu hori dugu, Gasteizko ireki aurretik, Baionako ireki barra daukagula, hortan lanean gabiltza, da surte bizka batekin horra izango da. Eta hori da nolabait gure funtsa, ez? Gero baita Julenek esaten zuen, zergatik iparraldean gure gauza, beraz gure plantamendua nazio plantamendua da, gure markoa Euskal Herri guztiakoa da, gukala esaten dugu, gure plantamendu Euskal Herri guztia hartzen duen hori badala, proiektu badala, eta hori da helburua, hori nahi duguna. Ez da iparraldera saltu inbartugula, guk azken feien gure marko bera hartzen dugu iparraldea bera, bai ez da. Kasu honetan esan dugu, guretzat muga abantaila edo oztopo da, guretzat dudarik ez oztopoa da.
eta gu nahiko genuke Bizkaian ematen dugu zerbitzu ematen dugu bezala Lapurdi Zuberan edo Nafarroan ere eman alizatea. Baina egia da, bi estatuen pean gaudela, estatu bakoitzak esandako ez oso ondo gordetzen du bere sektore hori, eta horrek nolabait mugatzen gaitu iparraldeko hiru lurralde horietan zerbitzua normaltasunez ematera. Euskarari dagokionez ere bai, julerantzeko, gu euskera sortutako proiektu bat gara, gure bazkidei gainera beti esaten diagu, bazkidetzen diren aukera ematen zaila erabakitzeko harremana, beraikiko harremana euskaraz edo elebidunez egin eduten, eta 4.300 bazkidetik eguneko 96 uste dela momentu honetan euskeraz erabakitzen, euskaraz egiten. Guk barruan euskaraz funtzionatzen dugu, ez da horrela erabakik endulako, erabat naturaltasunez hasi izan proiektua da, badizimet proiektu ez kristona ipika dokatenak, erderaz zinean, eta gero hortik egin edun euskera plan bat, euskera pasatu gara, eta gero gu hasieratik ez egun beste gauzarik okurritu. Gainera, hasieran ere gure diptikok eratera ginen ditunen, euskeraz bakarrik atera egin ditun, eta etorri zen jendea esaten aizu, eta importa ez da interesante da, eta informazio erderaz ez daukazute, eta hor da konturatu egin, ostras, igual erderaz ere atera barko gonduk, ez? Baina ez egun burtik pasare egin, gian erderaz ere atera barko gonduk, hasieran, ez? Ordan esan dako, guretzat, euskera ez da oportunidade bat, edo nolabait merkaturatze oportunidade bat, guretzat gure izaera da, euskalduna gara, gure plantamendua, gure proiektuaren oinarria euskeraz funtzionatzea da. Bai Euskal Elkartean ere hartzen dugu, lansareanetik ere gure bazkideak, gure langileak lansarean bitartez hartu ditugu gehienak, naiz da Amaiak esan duen moduan azken aldian kurrikulumak erderaz iristen dizkigun. Eta kuriosoa da, guken deialdian ere jartzen dugu, erderaz jasotzen denen kurrikulumak automatikoki bertan bera utzeko ditugu erdien da, azkeneko deialdian uste dut erdia baino gehiago, erderaz jaso genitula, eta hortxe joan ziren, zuzenean ez dakarrontzira. Eta hori da, azken final hori da gure proiektua, guk egin nahiko genukena eta gure helburua Euskal Herri guztian gure zerbitzu normaltasunez eman alizatea. Bai, mila eskerrak.